Ayer ha sido una jornada bastante dura, hemos tenido más de 200 intervenciones. Ha sido la jornada en la que más intervenciones hemos tenido en un solo día. Eskertu behar da, beti bezala, jendearen profesionaltasuna eta lana, zeratik hemen egon dia implikatuta 300 persona baino gehiago, ertzaintza, udaltzaingoak, suhiltzaileak, mantenimenduko zerbitzuak, kontratak. Ez den ikusten jendea, prentsa ere bai, zeratik hau ere oso garrantzitsua da informazioa hiritarrei